taxi bat hartu eta geltokiako bidian ikasi nahiean dabil agurraren lezioa, agurraren lezioa. Bere alde batek baietz dio bizitza herriz bestiak, ez da aixa konprenitzen agurraren lezioa, agurraren lezioa. Urrezko itzer horiek zutanik betiko idenak ez ditu orain aurkitzen agurraren lezioan, agurraren lezioan. Agurraren lezio hori ikasteko azten jakin behar. Lezio hori ez dago ikasterik, droguazten ikasiko, droguazten ikasiko. Bagoi gehiegizko terrena gauean barrena. Azteko esango nioke ez pentsatzeko iraganaz, ez dela xamu